Urgul eta Kursalaren hirian bizi nintzen, hainbeste aldiz den hiria. Nire bizitza, Labeia Easoarena bezala, sute batek aldatu zuen. Danborrada egunean, gure egiako etxean afaltzen geundela, sute bat piztu zen. Aitak, besoetan hartu eta infernu hartatik ateratzea lortu zuen. Amaren bila bueltatu zenean, bertan geratu zen harrapatuta. Denak hil ziren kiskalita ni izan ezik. Ezer gabe geratu nintzen. Telefono aurkitegi bat, giltza txiki bat, eta guzti hura ezbehar bat ez zenaren sentsazioa baino ez zitzaidan geratu. Egia bilatzeko loturak aurkitu behar dira.